Kaixo, kaixo guztioi. Bueno, Iker Martinez nozu, eh? Kuko jatetxeko sukaldaria. Momentu tristeak pasatzen ari gara, momentu latzak, baina horiei aurre egin beharrean gaude. Beraz, Kuko jatetxek eta berrian laguntzaz noski, pentsatu dugu sukaldean aritzeko errezetak ba, eskuragarri edukitzea. Beraz, gure intentzioa da, errezeta horik hartu, familia artean partekatu, eta saiatzea alik eta ba, hobetuen pasatzen errezeta horiek prestatzen. Beraz, animatu eta musu handi batekin agurtzen zaituztet. Agur!